Bueno, horrengo honetan ikusiko dugu dokumento bat, gure dokumento bat nola itsatsi dezakegun gure blogean. Horretarako, izbide zaret baliatuko gara. Horretarako, ba, arpidetzen gergo denuke, eta gero, ba, zubirri ematen diogu, edo, Google-a di ematen diogu. Eta ikusten ez zuten ez, ba, dokumento, ba, PowerPointak, PDF-ak, Word-ak, onartzen ditu. Guk aukeratuko dugu PowerPoint bat, eta igotzen ari da, gain ikusten ez zuten. Orduan, izen buru aldatu dezakegu, deskribapen bat jar dezakegu, etiketak ere bai, komaz separaturik, eta kategoria, ba, adibidez, hezkuntzakoa dela esan izan dugu, nintzen ezkero, eta oso garrantzitsua, ba, publikoa, hau da, edozeinek ikus ahal izango lukela. Igo zaigu dokumentoa, eta orduan, bueno, ba, hemen aldaketak sartu baldin baditugu, ba, gordetzeko esango den dugu. Eta orain, ba, dokumento horretara joango gara. Hemetxe daukagu. Bueno, garrantzitsua. Guk bai bideoak, bai musikarekin eta insertar hemen eman beharko denuke. Eta ematen dugu kode bat hemen ikusten dezuten. Hoi kopiatzen dugu. Eta joango ginateke gure blogera. Orduan, mezu bat jarriko dugu. Eta mezuari mitzen dugu. Eta HTML bezala, garrantzitsua, hemen itxasin goden. Bale. Orduan, besterik gabe, argitaratu emango genioke, eta joango ginateke bloga ikuste. Ba, hemen dago, eta dokumentoa hemen ikus gai. Bueno, orduan, hemen, ez lidezaren, ba, joate bali magera, ba, nire kontura joango nahi, nire kargatara, hemen dauzka dokumento guztiak. Eta ikusten dezutenez, ba, aukerak ematen ditu, ba, direz bideo bat erantzeko, ba, agregar bideo. Ba, nahi izan ezkero bideo bat erantzi, esango genioke, ba, ze posiziotan, ze diapoen artean nahiko genuke, eta URL-a, YouTube-ekoa, edo URL-a, eta insertatu, edo itxatziko genuke, bideo bat. Audioa ere itxatzi daiteke, eta ajusteak berriro, ba, ez daude gustora, aldatu ditzakegu. Hemen pribatu edo ez berriro aldatu dezakegu hemen ditan, eta gero ba, ezabatu nahi baldin badugu, klikatzen dugu, eta hemen azpian azaltzen da eliminar. Orduan, ezaten dugu baiet, ba, hau izango litzateke, orduan,